Azken urte hauetan tokiko errealitatea eta errealitate globala asko aldatu dira. Behar eta arazo berriak sortu dira, esate baterako aldaketa klimatikoa, eta horien aurrean ezin dugu beste alde batera begiratu. Egoera horren aurrean, Zarautzek iraunkortasunaren alde egindako apustuarekin jarraitzen du, eta gainera apustu hori orain irmoagoa eta asmotan sendoagoa da. 2001-tik aurrera, artean tokiko agenda 21 ia gehienentzat termino edo kontzeptu ezezaguna zenean, iraunkortasunaren alde lan egiteko konpromiso instituzionala hartu zen, Alborjeko gutuna sinatuz. Lehen urratsa, gure udalerria zein egoeratan zegoen ezagutzea izan zen. Horrela, jarduera helburu estrategikoak ezarri ahal izateko eta azkenik helburu horiek lortzeko ekintza zehatzak definitzea. Horretarako, udalerriko hainbat eragile sozial eta ekonomikoren ikuspuntuak eta ekarpenak baliatu ziren, herritarrentzako partaidetza foroen bitartez. Prozesu honetan guztian gako pieza baitira inolako zalantzarik gabe. Azkenean, jada 2002an, udalaren osoko bilkurak onartu zuen Zarauzko iraunkortasunerako tokiko jarduera plana eta horrekin batera sartu ginen udalzarea 21 iraunkortasunerako Euskal Udalerrien zarean. Urteotan egin diren ahalegin nagusiak Zarautz udalerri osasuntzu, bizi eta irisgarria, ikuspuntu eta kultura desberdinen integratzailea eta bere natur eta kultur ondarearekiko abegitsua bihurtzeko izan dira, herritarren bizi kalitatea hobetzeko eta udalerri iraunkor baterantz aurrera egiteko azken finean. Jarduketa asko egin dira eta era desberdinetakoak. Urtero, 2005az geroztik, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Udalzarea 21ek sustatzen dituzten tokiko agendak 21 ebaluatzeko eta haien jarraipena egiteko programetan hartzen du parte udalerriak. Hori dela eta urtez urte ezagutu ahal izan dugu gure ekintza planaren exekuzio maila eta aldi berean baita zein emaitza lortu diren ere. 2009ko otsailaren 26an lehenengo foro bat deitu zuen udalak. Txanda honetan herritarrek iraunkortasunaren egoera nola ikusten zuten esan ahal izan zuten eta aurrera begira nola jokatu erabakitzeko ekarpenak jaso ziren. Ahalegin hau bera egin dute udal teknikariek eta politikariek. Eta orain, guzien ekarpenak ditugunean berriro herritarrei aurkeztu nahi zaizkie, hauek lehentasunak zehaztu ditzaten. Horretarako herritarren bigarren foroa deitu da. Ekainaren 24an arratsaldeko 7 udal pleno aretoan.